Isili dago kaia barrenian, ontzi txuri polit bat uraren gainean. Goizeko ordu bietan, nabegatzen gera, arrantzaliarekin. Hemen beti musika zeuan, beti kantatzen, etxien bebai beti kantatzen, baina nolabait musika akademikoki nik ez neukan inungo referentziarik familian eta ez inun ez. Nik esaten dut, personiak, bultzin bihako lopuskat berago gogua daukan lekuti. Bestela gogorra da mundua. Nire amandako musika azkenean da bizitzia, ez? Nire amak ez dago momentu bat, ez dago minutu bat, ez dago musikan pentsatzen. Marije Ugalderi etxetik datorkizu musikarako zaletasuna, baserritik. Musikia arnastu dauan, txikitatik, betidanik. Ni txikitatik askotan etorri naiz baserrira, Gorrizera, ze birraituna zeukun, 101 urtekin, 102 urtekin hilzana, eta orduan asko lotzen zozkun baserriari, ez? Askotan asteburutan etortzen ginen, jai guztietan noski, zeozer ospatzen zanean, danok Aitxajunaren inguruan, eta hemen bizitzen zan beti jente guztiak kantuan, ez? Aitxajunan gandik hasitza, ez berazan oso kantari ona, beti kantatzen alaia gustatzen jako musikia pila bat, eta bertsolari xabe zan, eta beran inguruan bere alabak, nire amandria zana, nire amama zana, oso kantaria zian, bost aizpazian, eta bostak oso ondo abesten zeben, eta beti kantuan egoten zian. Zu Ameriketara, guatia hemendik, jaunak ala nahi badu, zer egingo denik. Ama etxian, gure etxian, hemen ez, baserrixan, baizik kalian, egunero lanak itxezabilan bitxartian beti kantuan egoten zan. Eta askotan geu bebai, seme alabak bebai, batez be alabak, geixau, berakin kantuan itzen ginuan, eta... Zu izango, aitik eta amik, baina etzera galduko, nora naira joanik, ez pasaizu astutzen, gaur hemen entzunik. Hemen beti musika zeuan, beti kantatzen, etxien bebai beti kantatzen. Ni sentitzen eman nahi nebala musika ikastia. Monjekin hasi nintzen musika ikasten, gero aukera, instrumentuak ikasteko aukera oso motza zan, ikasi aldozu, ero pianoa, ero gitarria, ero akordeoia, hori zan aukeria. Ni hemen pianoa ikastia, baina etxak esan zoztan, pianoa etxian ezala sartuko. Orduan esan nagoen, ni nahi dutela da musika ikastia, akordeoia. Bergan zeuan irakasle batek esan zoztan, errenderin beste irakasle bat zeuala, oso ondo erakusten zemana, eta ara hasi nintzen joaten 14-15 urtekin, hartu autobusa, trena, urbanua, bestia, gero hasi nintzen bebaia konservatorioan Miguel Bikondoakin, eta orkestan, eta akordeo ikasketak bukatu nitsuan, eta segiduan hasi nintzen lanian musika eskolan. Aurretik etxian esan beharra daukat, ni beti nahi nebala musika ikastia, baina etxian ez hemen ikusten ogibide izan zeikienik, ez? Ez ginuan pentsatzen musikatik biziko zen, bizi zeikienik orduan. Gure gustatzeako musiki asko, eta haitxak ez azotan. Nahi du nandana ikasi musikia, baina beste zeo zerbe bai, hori bakarrik ez. Eta hasi zan ingenieria egiten Mondrauen. Eta lehengo urtia indagero, 3 asignatura uste dola ganitzuala, ingenieritzan, eta zen oin, sakondu inbiote musika, eta hor hasi nintzen berriz musika ikasten benetan, sakon, ez? Ja asignatura guztiak itzen, ja konservatori joan, eta, horrek ikasgai horrek gainditzu nitsuan, eta hasi nintzen 2. urtia, baina 2. urtian jasaten eman, neria hau ez da. Ez bapetxa gustatzen da asko kostatzen jakinera.
eta musikatik segitzen nuen. Hola gehatu ginen. Ondo hartu zeben etxean, eta hortik ja bidea hasi nintzen lehenengo akordeoiakin, irakasle moduan, hasi nintzen musika eskolan, gero urte betez be egon nintzen Zaragozako konservatorioan irakasle, eta han neuala, Zaragozan neuala, aldamenian neukan kanto irakaslea, eta entzuten itxuan klase guztiak. Zanean, bueno, ni kanto hasi behar naiz ikasten, ez? Orduan Donostian hasi nintzen, eta hori hasi nintzen Isabel Alvarez, nire irakaslearekin, eta oso importantea izan da nire ibilbide musikalan, ez? Ze Isabel zan pertsona bat, bera asko sekiela, baina aldi berian berak esaten zotzun, ez autu bihuzu beste irakasle batzuk, oso importantia da, Juan Saitxez ikastora gontara, dago ez dakize irakasle eta asko ikasiko zu, Juan Saitxez bestera. Artista bikain baten aurrean gaudela uste dut. Bere arrakastaren gakoak nagusiki iraunkortasuna eta ondo prestatzeko beharrezkoak diren gai guztiak lantzeko konpromisoa izan dira. Isabelek geixen bat itxetzeban antzinako musika. Berai esker bebai, hasi nintzen Peña Florida, orduan zan Espainia osoan erreferente bat musika bokala eta antzinako musika. Eta, berari esker horra hasi nintzen, eta horra hasi nintzen ikusten beste mundu bat oso aberazgarrixa. Horra zautu nintzen Juanjo Mena, Carlos Mena, eurekin kantatzeko aukera eukin eban. Peña Floridan urte asko egon nintzen, gerokean hasi nintzen beste musika mota bat eitzen, kontrakua, gaur egungo musika egiten. Eta, gero, Peña Florida eukizeban bere 25. urte horrena ospatu ginean, eta hortik ja desagertu nintzen. Baina aukeran, eukin eman Conductus Ensemblen lan haitzeko aukeria, Andoni Sierrakin, eta berakin be musika pila bat indot, oso musika ona, oso musika politxa, musikari honekin, abeslari honekin, eta hor jarraitzen dut, eta hori be oso aberazgarrixa da. Isili dago, kaia barrenian, ontzi txuri polit bat, uraren gainean, goizeko ordu bietan. Nire amandako musika azkenean da bizitzia, ez? Nire amak ez dago momentu bat, ez dago minutu bat, ez dago musikan pentsatzen, o lanian pentsatzen, o pasatzea eguna musika eskolan. Gauetan ailegatzen da etxera, jartze itxu mordua birixo, ikusteko seitzen daben koro honek, seitxe daben honek, igual bere koruekin musika eskolan aguin alda, ez da gize. Gero, azte burutan dauzkau kontzertuak, ensaiuak, azkenean da dana, musika da dana, beretzako. Argi geraketan dabil dagoeneko bai, musikia dana dala Marijerendako. Eta musika eta kanturako pasino hori seme-alabei be transmitiu xau, edo xaue, berak eta bale moñuz senarrak. Naiz eta honek esain argi euki, musikiak ogibide izan biharrebenik Andoni eta Miriamendako. Seme-alabek bide hori aukeratu daue dana dala. Andoni Goimaiako tube ikasketak egiten dabil Amsterdamen. Eta Miriamek musika batxilergoa bukatu eta biolin ikasketekin jarraituko dago. Jende asko pentsatzen dago, igual hori nire gurasuak musikan hain sartuta egotiak, igual nire nahi jaitan eri behartu indozkula musikan sartzera bezala, baina eske ez. Osea, ni akordatzen naiz, gaina bastante txikixen nintzanean, igual 11-12 urte nitxunean, haitxe eta amak izatu zuten, Miriam, zukalko zinunein arkitektura edo lako zuzetan, nik ez, nik musika. Eta hori nire, gure autua izan da, gure kasuan, anaietan kasuan, suerti euki dugu bai, gurasuak oso saliak izan eta asko erakutze duzkue, eta gainera guk ondo jaso dugu, guztu egin jau. Ni akordatzen naiz, ez dakit bazkain bat oso zerreko ginoen, eta bueltan gatozela, artien hau txikixa zan, txikixa 13 urte erola, eta musiki bestia be musikatik eta hola eta autobusian esan zeban, nik inbiot ez dakiz zer musikia. Aitzak esazotzen, ja bale, bimbe usku itxien deniko dau, zu beste zehoz. Eta, danak.
Balenek, bueno, nire senarrak, seme alabak hasi zienian, garbi zeukenian musikia, bera ez dukan hain garbi. Eta gero, gainera, bera konturauta dago, musika asko eskatzen da bela. Asko eskatzen da bela ikasteko, eta esaten zotzen seme alabei. Ziur zaete, hemen ez da hojairik. Hemen lan asko inbia da, asteburuak bestare, beti dago zehozer, beti zare ikasten, beti zare lanian. Eta hori kontuan euki. Eta alatabe erak oso garbi eukin dabe, musikia nahi dabela, eta etxian bizi dabe hori zedan. Ez jakintasuna ez dauke, jakinean eren gainean da ze esfortzu eskatzen daben musika ikastia. Baina bestalde asko moten da musikiak eta horrepe konpensa hoitzen dago orduak eta lanak eta danak. Aitak zela ez, onartu eta lagundu seme-alabek aukeratutako bidian. Eta amamak bebai, bere alabiakin, Marijerekin ez moduan, inungo baldintzarik barik. Esaten da, bai, ez ginoan pentsatzen hortik bizi alzanik. Eta konturatu zuen ama, hortik bizi dala, eta oso posi bizi dala, eta ogibide ona dala hori bai, ez? Norberak aukeratutakoa. Orduan, zuek ikasi ikasi musikia, ikasi ondo, eta dare oso posik, ze musika esko gustatzen jakue. Nik esaten dut, personiak, bultzen bihako lapuskat bera gogua daukan lekuti. Bestela gogorra da mundua, norpean lekutipe, eta bestela berrez oso gogorra. Da nik esateget, behor gogoan daukan gauziai, buskat, norpea garraitxo. Nik honekin konprobatu dut. Marijeren etxeko beste zutabiakin Bergarako Zabalote jaretuan egin dugu hitzordua. Ni hasi nintzen solfeo eta gauzak ikasten oso karrera bulkatuta gero, eta lanian nebilenean. Eta musika eskolan ez zutunen bera, eta orduan be hasi nintzen ni hasitzen hauan orduan orfeoian eta aritzetan. Hemen bertan, lokal honetan itzen genuen saioa, eta musika eskolan eta bertan koizio genuen. Orduan, gure bidia, han elkartu ziren gure bidiak, gure bizimoduak, gure bizitzak, eta azkenian musika, antzerkia eta gure bizimodua da. Eta ez dugu zautu, elkarrekin enbeste urte, eta ez dugu zautu atzedenik. Apoio bat, niretzat, beti lagundu doz, beti animau doz, hori, kantua ikasten animau zoztan berak, beti joaten itzanean ikastatora, animau biazinean kantu ikasten, ze oso otzona dauzkazu, eta pausua aurrera emateko berak lagundu zoztan pixkat, esan zoztan. Bueno, animau zaitxez, hemen ez da oinor kantu ikasi da benik, animau zaitxez kantu ikasten, eta beti onduan daukat, erosein, azkenian afizio berdina dauku, neria bizimodua da, baina afizio berdina dauku, orduan elkarrekin gauza pila bat itxen ditugu. Eta, joaten gara operara, nire lagunekin ezin ez jun, ze beste afizio batzu dauzke, berakin bai, bera da laguna bai horretarako, ez? Nire proiektuetan bai elkarrekin goiaz, ardian, azkenean nik itxen duten gauzetan, hola, aipagarriena, gehixen ikusten dena, bada musikalak sortzia eta antolatzia eta zuzentzia, eta orduan bera beti dago, nire onduan, esku programetan agertzen da, kantu maistra, edo abesbatza zuzendaria, edo kantaria, baina egisa esan da, gauza askoz begeixaue itxen da bela, nire laguntzen. Eskondu ginean Nueva Yorkera jun ginean, eta nik ikusi ginean gure lehen musikala zuzenian, ez? Izan zala El Fantasma de la Ópera. Hor izan zala 92an, eta handik etorritxakoan esan ginean, gube inaldo golako zehozer. Beste horrelkartu ginean bai, Alfredokin eta ez dakiz da, danok esaten ginean, guk kapasak izan alga, ez? Olako gauza bat itxeko. Eta hor sortu zen Miserableak, lehenengo musikala Bergaran, musikala Broadway musikala.
eta emaitza hainona izan zen, bueno, publiko aldetik erantzuna oso ona izan zen, prentsa aldetik bebai, eta horrek animau ingin txuan jarraitzeko, ez? Eta ordutik hainbat eta hainbat musikalin ditugu. Musikala da genero bat oso erakargarria dela, eta badaukala hola ezaugarri batzuk, nahiz eta guk amateurrak izan, emaitza duinak lortu duna. Bestela generoa berak onartzen da belako hori. Eta orduan, ikusi du, hasi ginean, ikusi genuen formula hori funtzionatzen zabala, eta ikusten dugu, ikusleen aldetik oso erantzun ona, eta guri, guretako indarra sortu, eta beti gaude errubera honetan, hainbeste urtetan gelitzu barik. Eta oso gogo gutxi gelitzeko, por cierto. Azkenean musikalak emoten dotzu aukeria jente asko parte hartzeko. Gero, oinarrixa da, bergan daola, adibidez, orkesta bat, ez die falta instrumentistak, por ejemplo, itxeko musikal bat. Kantantiak bestia falta gaur egun. Gu musika eskolan itzen dugunean bebai musikalak, oinarrixa da umiak kantatzea, umiak parte hartzea, eta umiei gustatzen jakue pila bat, abestia eta antzestia. Eta azkenian, igual arrotasun pixka bat bada ez, baina uste dut bihurtu dela jarduera hau gure herrixan identitate ikur bat, seinale bat, ez? Ni joaten izainean beste toki batzuetara, bergara, hor musikalak eta itxen dozue. Ez no, bai, itxen dugu, ez? Da, nik uste dut horrek mote dutzula indarra jarraitzeko, ez? Naiz eta batzutan hori lan asko da, eta batzutan estrenua eta iristen danean, izaten da, gure txia izaten da, ez? Dana egoten da pil-pil, baina gero merezi da. Lauro koinziditu ginuan miserabliak, eskolako 25. urte horrenean berriz inginuanean. Laurok egon ginean, eta gero, nik uste dut, eta baitxa Olentzeroan konpani, horbe Lauro genden. Osak, koinziditu dugu. Politxa, ez? Oso politxa da. Estena toki gainean Laurok egotia oso politxa da. Hombre, gero da, logistika aldetik eta bakoitzan tragia. Zu daukazu tragia, besti ez dakit, gure etxia moten da, ez dakit, ez? Danon gauzak ordenian jartzia eta danok urduri egotia, Laurok, baina gero oso politxa da estenatoki gainean Laurok egotia, Laurok txalua jasotzia, Laurok bertan egotia, oso politxa da. Eta politxa da Bergaratik arutzau Marije Ugalde kantuan egiten dabilen bidia. Berak aitortu moduan, egin baten balen senarrak animau ebelako hasitako bidia, berezko doainak eta lan handixa tarteko, zela ez. Bide hori eramandoz batez be musika estilo ezberdinak itxeko, musika ezagutzeko, historian ziar musika oso aberasgarria da, oso estilo ezberdinak eta oso politxak danak, eta musika hori itxia da placer bat, eta jente honakin itxia, are eta ondixaua, ez? Kantari profesional modura Marije Ugaldek kea taldian diardu batetik. Bergarako Orfeoiko zuzendari izan zen David Azurzak proposatu hotzan bertako kide izatea. Gaur eguneko musiki egiten dauekean. Taldiak osatzen ginuan jendia, danak zian musika egileak, abeslari profesionalak, ero musika irakasleak. Orduan oso interesantia, pentsau jaten, hasieratik. Ordutik, niretzat ensaio bakoitza izan da ikastaro sakon bat bezala. Azkenean, niretzat danak, hemen danak dien niretzat maixuak, bidai asko, kontzertu asko, harreman oso ona dago gure artian, danok, adintartia bastante antzekua, eta esaten dutzu, danok musika munduan, abesbatzen munduan, kantatzen, o musika egiten, o musika konposatzen, ero musika erakusten, ez? Oso interesantia. Bueno, kea nolabait bakarlarien taldea da, berez 12 kantari gea bakarrik, talde txikia da, eta orduan pertsona bakoitzak dauka bere pertsonalidade, bere kolorea, bere ahotsa, bere presentzia,
eta bueno, pues Marije soprano artean hiru soprano bakarrik dira, osea que bueno, bere kolorea oso garrantzitsua da, nolabait soka edo sopranoen taldea osatzeko. Oso ahots garbia, fina, ziurra, irakurketan aldetik bai, osea, nik uste oso kantari konpletoa dela. Koral munduan dabilenak ezagutzen du adibidez Javi Busto. Javi Bustok esaten zuen bere garaian ez duela ezagutu olako soprano bat. Haunditasun hor ikusten da, haunditasun hortan apala izatea eta normala izatea, ez da askotan oso erresa izaten. Batzuk izaten dira artistak eta artista horiei eusten zaio edozein gauza egiten artista direlako. Hau berriz artista da, baina langilea. Orduan langileei lan gehiago ematen zaio. Hori da gertatzen dena, eta ni Bergarako zerbait ikusten dut, izautzen dut, eta nik uste gauza hortik dihola. Askotan musika egileak egiten dituzten gauzak oso zailak izaten dira. Ja harmonikoki eta oso zaila dira, eta orduan ez dauke zeinek estrenau, ez? Ze musika hori egiteko koro normal batek ezin da oin, osea, ja eukibiozu beste prestakuntza bat. Eta orduan askok eta askok itzen daben musika guri enkargau dozkue estrenatzia, ez? Reina Sofian estrenau ditugu hainbat musika egile ezberdinen musika, eta hori aukera bada guretzat, ez? Madrida jun, da Reina Sofian estrenau, eta hola, disko batzuk grabatu izan ditugu. Niri bezetzen izan dela oso importantia, asko ikasi dut, eta nik hemen ikasi dutena nire lanian traslada oin dut, ez? Norberak ikasten da bena azkenian, gero erakusteko badauka orduan, oso aberasgarria da. Eta niretzat 20 urte hauek izan dira oso aberasgarriak. Eta Marijeren beste taldia Konduktus ensemble da, 2002an sortutako talde bokal eta instrumentala, Andoni Sierraren zuzendaritzapian aintzinako musikia lantzen dauena. Modu bat itxeko musika zoragarri xan, modu zoragarri baten, jente zoragarri batekin, eta ez dakit profesionalekin, gaur egun Euskal Herrixan abeslari onenetarikoekin, bai musikoekin. Niretzat Andoni Sierra gaur egun horrelako musika itxeko Euskal Herrixan pentsatzen dut pertsona ez daula besteiko lan hain egokisa, ez? Batetik jakituria izugarria dauka musikari buruz eta sasoi hortako musikari buruz, ez? Antzinako musika argi eta garbi dauka zen nahi daben. Orduan ensaio batera baldin basoiaz oso estrukturatu eukitzen dau, jakitzeko zerrin bion, nun daen zailtasunak, nun zen nahi daben momentu bakoitzian etaratzia musika horretatik. Eta hori oso ondo transmititzen dozku guri musikarioi, bai abeslariei eta kasu honetan instrumentistei baitxa. Eta gero, guri hain ondo transmititzen dozkun bera nahi dabena, gero publikoari transmititzeko bada pasada bat, ez? Hainbeste detailekin eta hainbeste azkenian barrutik irtetzen den gauza bada, ez? Baina bai akordatzen naiz behin joan ginala Toulouse, Lesorgez, hain gauza unkigarria irtetzen ari zen, bera ikusi ginuen malkuak bere begixetan, eta hori bada momentu bat ezin dana kontau, sentidu inbia dana. Zorionez, Konduktusen emanaldiak bereziki unkigarriak izaten dira, hori bai, momentu magiko horiek ez dira beti agertzen. Gaina, ez dituzu deitu behar, bakarrik iristen dira. Musikoterapia da
gizakiaren garapen soziala, emozionala, baita kognitiboak eta arlo desberdina sustatzen dituen terapia. Adibidez, Alzheimer gaixotasuna duen pertsona baten kasuan adibidez, memorian ere badauka eragina. Eta sustatu egiten nahi da, nola gaixotasun horrek memoria atxedea doan, musikak saiatzea, letra berreskuratzea, memoria lantzea, arreta, atentzioa, adibidez, ezagite autismoa duen pertsona batekin adibidez, landu egiten da harremana, konexioa, bai? Adibidez, garapen emozionala lantzen denean ere bai, umorearen eragina, baita ere, dituen beldurrak eta dituen egoeren aurrean, ere tresnak lortzea musikaren bitartez. Zer lan itzen du gureaken, gero zer lan jarraitzu honea etortzen. Gero gauzak egitea asko gustatzen zait. Instrumentoarekin ibiltzen gazantzan, okurritze jakon gauzak esaten egiten. Zuk agindutako egin, ez da? Bueno. Beti ez? Bueno. Jonek adibidez, hasi zenetik, egia da, bere arlo emozionalari gehien bat egin diogu erreferentzia edo hori izan zen abia puntua. Hortik aurrera, lortu du gauzak lasaitasunez eta modu positibo batean hartuz, aurrean dituen egoeren aurrean aurre egitea, ez? Landu ditu gauza batzu nola landu harremana, nola egon beste pertsona batekin, aldaketak baldin badaude zer nolako jarrera izan eta nola bideratu posiblea edo gertatzen diren, ez? Aldaketa horiek gu, adibidez, behar ditugu gure tresnak ere egoera berdietara egokitzeko, beste alde batetik ere lortu dugu iniziatiba, adibidez, orain hasi geha kanta horien aurrean, ekartzen ditu letrak, ekartzen ditu gauzak, berak ere lortu dugula, alde batetik ere musikarekiko harremanaren bitartez, beraren letrak ekartzea, ere ezagutzea zergatik ekartzen dituen, edo zer garrantzi duen musika hori bere bizitzan, eta horretaz gain ere egiten dugu lan bat, eta berak astero ekartzen du astean zehar, zer nolako egoerak eduki dituen, nola egondan humorez, zergatik izan dan, ere idazten ditu kontuak edo olerkiak, orduan ere landu nahi da beste trebetasun batzuk ere bai. Bergarako musika eskolako eskaintzako parte da musikoterapia. Danera 26 irakaslek dihardu eskolan. Zuzendarisa da Marije, eta horrez gain umien abesbatzako kantuko eta akordeo irakaslia. Txiki zein nagusisekin jarduten dau. Umeekien lantzia oso agradezidua da. Batez ere, ona etortzen dielako eta ez dakixe zerrez. Nahi dabe ikastia eta erakusten jatzuna eurei segiduan nabarmentzen da. Eta zuk jasotzen dozuna eurengandik da hori etorri ziela ezer jakin gabe eta derrepente esate dozu urte baten zenbat ikasi daben eta hori oso nabarmena da txikisa dienian, umiak dienian. Hombre, ni hemen zuzendaritzakin hasi nintzanean, aurretik gauza askotan, saltza askotan sartuta neuan, ez? Nire bide profesionala itzen, kantuan eta saltza askotan sartuta. Eta hartu nebanean zuzendaritzak lan asko ekartzen dau, hori dudari gabe. Eta orduan albuan neukan jendiak esatezostan, jarraitxun biozu beste gauzak itzen, oin eukibiozu lan asko eta nik ez dut ikusten, ez neban ikusten momentu aretan eta ez gaur egun gutxiago, lagabian ebanik, ze ikusten dut premia askoa dela, norbera be formatzen joan eta norbera be gauzak itzen joan, ze da modu bakarra zeube zerbait erakusteko eukitzia, ez? Ze bestela, gelditzen baldin basa ikasitxakoakin momentu baten, ez dago zer erakutzik. Egiten ari naizena trasladatzen dut musika eskolara, ikusten dutelako lako gauza politxain non,
musika eskolan bertan egin daiteke, eta pentsatzen dut hori oso aberasgarria dela, eta naiz eta hori lan asko izan, politxa da. Nire ikasliei ni saiatzen naiz bultzatzen, joan zaitxezana, ikasi, ez dakiz zer, baitxa egisa da gaur egun dauken aukera, ez da nire sasoikua. Gaur egun musika eskolan dauku 23 instrumentu ezberdin. Ni neukan hori, piano, gitarra, ero akordeoia, eta gaur egun pentsau zenbat instrumento ikasi aldaren, umiak eta... Zuzendari, irakasle, musikari, abeslari, hauxe da Mari Ugalde, musikia arnaz dauen bergararra. Oso gustora nago, gustatzen jat itxen dotena, eta gainera hori aukera daukat alde batetik eskolak emoteko, baina aukera daukat bai musika profesionalekin egiteko, ez? Eta horrek betetzen doz.